Badugu ondartza Iruñan, bai bai, ondartza daukagu Iruñan, azkenian, ez gara zoratu, ondartza badugu Iruñan. Azken urte hortan ondartza aldarrikatu da Iruñean, maia queremos playa oiukatu da askotan, eta utopiara iristea agian ezinezkoa da, baina beharrezkoa da hurbiltzea. Pasa diren azken hauteskundeen ondoren, bueno, aldaketa somatzen da Iruñan. Haize berriak daude, ez dakit Iruña ezberdin usaintzen du, eta gu jaigunera hurbildu gara, jeitzi gara aldezarretik jaigunera, ikusteko hemen ea zer dagoen. Utopia txiki honetara jeitzi gara, aldaketa politikoa eskertzen duen leku hoietako batet. Esan bezala, jaigunean, bueno, jaigunea izan da aurreko urteetan oasis txiki-txiki bat, baina oasis bat. Errei Sanferminak bultzatu ditu gora Iruña pasaden urteetan, eta, bueno, datorren urterako proposamen berri batekin etorriko direla uste duguk. Bueno, gutxienez, intentzio hori iragarri egin dute, eta orain gaur, guk jakin nahi dugu, ea zer den Montrere proposatzen diguten. A ber, datorren urterako jaigune aurre ikusten duzue edo beste zerbait espero duzue. Bueno, ba, gure asmoa da es, jaigunea ja ez egotea, ez. Es, ja eztabaida bat sortu eta ea zer nahi duen ja iria, ez. Oraindik uste dugu, ja bukatu dugula ja ziklo bat, uste dut ja, aldatu dugula udala eta hori, eta espero dugu, ba, eztabaida bat egin eta hori, haber zer hortzen dugun urrengo urtean, baina gunea, gune uste dut ez dugula izango berriz. Bai, bueno, oza, guretzako jaigunea azkenean ezen helburua, ez? Tresna bat zen, iriari, Iruñeko biztanleriari erakusteko beste Sanferminetako eredu bat posiblea zela, ez? Jendeak antolatua, Iruñeko jendeak antolatua. Orduan, orain, gobernu aldaketarekin espero dugu ba, datorren urtean zehozer ezberdina egotea, baina, bueno, a ber, egin behar da, egin behar ditugu aurtengo balorazioak, eta ondoren egingo ditugu ba, batzarrak edo, eta ikusiko dugu, a ber, jendeak zer antolatu nahi duen, edo zen norabidea dan amagun, oraindik ez dakigu. Dena den aurtengo jaiak, ongi doazte ez? Bai, bai, ongi, posi, gaude, bai, eguraldiak laguntzen gaitu, beraz, momentu zongi, 6an eta 7an jende ugari egon zen, eta orain ja, azte burua datorrela, pues, espero dugu baita jendeta hemendik pasatzea. Eta guzti hau montatzeko eta ongi kudeatzeko, bueno, kriston auzolana behar da? Bai, kriston lana izan behar da, eta, bueno, horregatik, pizka bat partatzailea eta hori herrikoia saiatu gara eta jendea hurbiltzen da eta laguntzen du ba hori alduen moduan eta hori jaigunea sortzen da azkenean herritik, ez? Ta antolakuntza herritik doa eta montajea edo desmontajea baita txandekin bete behar da, dena voluntarioa da, implikazioa behar dugu, jendearen implikazioa guztia hau aurrera ateratzeko, ze azkenan kriston monstrua da hau, eta hori behar dugu jendearen implikazioa eta partaidea. Pasaden urtean ere eta urten ere ibilitzarete alerta bialtzen txandak betetzeko, lortu duzu azkenean? Bai, ez eguneko egunera, baina bueno, esan dezakegu eguneko 85ean edo bete ditugula. Baina, bueno, ba hori ez, pizkat kritika hori baita egin behar dugu, erreflexio bat, ez? Aber, pues, Sanferminak 9 egun dira, txanda bat egitea, 7 ordukoa ez da hainbeste eskatzea, ez? Eta guztion artean, hau aurrera ateratzea lortu behar dugu. Igual, hiri honi eskatzen zaio gehiegi edo, ze?
Baina eske zer dira San Fermina? Zer festa da hori? Eske aurrera ateratzeko jendea behar dugu. Bestela, herritik sortua eske ez dago beste modu. Jai herrikoiak aldarrikatzen ditugu, ez? Hori da, bai, bai. Hori da, herritik herriaren tzat, beraz. Osa, hemen dena, osa, hemen gaudena gara jaigunea. Zuek hemen zaudetela, lanean, gubaita. Bueno, lanean. Edo. Hori, disfrutatze. Hori esatea igual gehiegi da. Bueno, ez dakigu zer gertatuko den datorren urtean, jaigunea egongo den edo hiri osoa, Iruña osoa jaigune bat izango den, baina ziur herri San Ferminak egongo direla eta gainera auzolanaz eginda. Hori espero dugu. Ba, disfrutatu, ea eguraldia lagun daukagun, urrengo egunetan ere, eta ea, bueno, ba, aurten ere... Guztion artean eraikitzen ditugun, ez? Herri San Ferminak. Erki. Eskerrik asko. Eskerrik asko hotxari ere. Azkenean heldu da ona aldaketa. Eta euskaldun oro indarrez beteta. Ea gaur artekoak ematen duen buelta. Iruñako herriak merezi dueta. Eskerrik asko! Bertsolariak, elkarteak eta herritarrak nola bizitzen ari ditugu San Ferminak. Gure ondartzatik egiteka aterako gara, jendearen ingitzea jasutzera. Naiko ondo. Aldaketaren San Fermiak dira, agian zerbait ezberdina... Bai, kurrina ikusi dugu. Bai, ez dakit, beste urteetan ez gara etorri, ordua. Entzuten zen ezela ikusten, ezin zitek latera. Uste dutze San Fermi hauetan kalimotxoa hartu gehiago edo gutxiago dara mara? Gutxiago. Bai, nabaitzen dut flogoa. Bai, flogoa. Bai. Jarri desaket kesa bat jaiguneko barrara. Bueno, ardo txuria askatzen dugu. Ez dago ardo txuririk. Jaigunea nahi dugu ardo txuria, baina orain, eh? Eta zerbait faltan botatzen duzu esan zer dugu. Lehen esan digute hemen ez dagoela ardo txuria, eta hori asko faltan botatzen dutela. Egia da. Nik horria ere eskatu eta ez dago. Poltsakoa. San Fermietan beti ardo gorria poltsakoa. Falta, playa! Sigur sortu dugu, hor daukatzu. Faltada. Primeran! Rote artean tokatu zaizu, eh? Bai, bai, kanaletxe. Bai, txotizte gaude. Eskerreketan izaitela. Bai, eh? Eskatzera. Zer moduz da? Bai, ongi, bai. Bai, primeran. Aurten primeran. Zerbait ez berdina nabaritu duzu esan primera horretan. Giro polita dago, oxigeno gehiago dago. Ongietorri bat izango dugu, goiz, iturraman, ez? Bai. Denok espero duguna. Bai. Hartuko duzu ez, San Ferminetako notiziarik. Posi gaude, bai. Zerbait desperdinak giroan, diozu. Eta aldaketako San Ferminako mendira. Zerbait desperdinak nabaritu? Bueno, nabaritu dut Germanen omenaldian jende gehiago zegoela, algazia zegoela. Baina bestela... Ezte duzu eguzkia aldaketa klimatikoa edo politikoa? Aldaketa klimatikoa igual egia da. Ba, pasaren urtean euri franko egin zuen, aurten eguraldi ona izan dugu, bero egia igual. Txaldeon! Bueno, azken aldian, albiste txarrak jaso ditugu epaitegietatik, Ibon eta beste espetxeraketak, Koldo Sánchezena, baina baita ere albiste onak jaso ditugu, Iruñerriko amarrak libre. Eta gaur gurean Maider Caminos eta Ander Maiztu Iruñerriko herriarresiko kideak ditugu gurean, atxaldeon. Kaixo, bai, atxaldeon. Bueno, San Fermina horretik albiste on bat izatea ez da bat ere txarra, ez? Ez da bat ere txarra. Bueno, zuk esan bezala Iruñerriko amarrak libre geratu direla jakin izan dugu. Eta bueno, ba, posteko berria izan da, nik uste, ez? Baina, bueno, horrek ez dukentzen, ba, zuk zenion moduan,
Tamalez, oraindik ere ba, epaiketa politikoek aurrera jarraitzen dutela eta albiste txarretarako ere tartea badagola eta oraindik ere prozesu judizial pila bat zabalik jarraitzen dutela, ez? Nik uste guke egiten baldin badugu balorazio bat edo eta pixkat geratzen zaizun sentsazioa da loteria sentsazioa, ez? Ba, epaiketa baten aurrean zaudenean edo lako prozesu judizial bate bizitzea lehenengo pertsonan tokatzen zaizunean boleto bat ematen dizute eta puede ser ganador edo perdedor, ez? Eta geratzen zaizun sentsazioa da azkenean holako sententziak politikoak izan da, ez direla oinarritzen benetan frogetan edo egon daitezke guztian, ez? Eta bueno, pues bai 28en kasuan zein Iruñerriko 10en kasuan haiek hasieratik esan zuten haien atxiloaldian torturatuak izan zirela eta haien deklarazioak torturapean lortutako deklarazioak izan zirela eta bueno, pues ba gure ustetan benetako justizia egongo balitz epaitegi hoiek egin beharko luketena da tortura salaketa hoiek sakonean aztertu, ez, ikertu eta horrela bada, ba hoiek ekiditeko neurriak jarri eta noski pertsona hoien kontrako edozein froga bertan bera utzi, ez? Eta bueno, pues ba hori ez dute egiten eta ez hori bakarrik ukatzen dute tortura dagoena eta epaitzen dituzte eta bueno, pues ba boleto horretan ba batzuk espetxera doaz eta beste batzuk libre geratzen dira, ez? Eta ba bueno, pues ba 28en kasuan ba Ibonen kasuan espetxeratua izan da, oraindik ere sententzia firme ez denean, hori ere gogoratu behar dugu eta bueno, pues ja bi hilabete egingo ditu espetxean eta pues 10en kasuan ba sortea izan dute edo ez dakit nola esan eta libre geratu dira, ez? Bueno, hau ez da anonimato kontu bat, hau ahaztu duela kentzea betaurrekoak, telebistan beti betaurre igorri gabe. A ber, eta uztailan 11an libre eguna ospatu behar dugu San Ferminetan, ze aldarrikatu behar duzue eta nola aldarrikatu behar duzue? Ba, azkenean uztailak 11 deitu dugu jendarteari bai kamiseta, txano, zapi, laranjak jantzteko, eta Iruñeko kale guztiak ba, aldarri horrekin jantzteko. Osa, ikusteko edo zein tokitan epaiketa politikoen aurkako aldarria, eta gainera, larun bat izanik, kanpoko jende pila etorriko da, bai medioak bai jendea, baiek ere ikusteko zer gertatzen ari den hemen epaiketa politikoekin, ba, hemen ezin dela politika askatasun guztiz egin, eta hori dakarren guztiarekin. Eta deitzen diogu edo zein tokira, osa, jaietako edo kale guztietara ba, jantzteko kamiseta laranja eta txanoa edo nahi duena bakoitzak. Deialdi berezirik ez dago egun horretarako? Ez, da oza, nahi duenak, nahi duen tokian jartzeko bere kamiseta laranja ikusteko oza, Iruña guztia laranjas. Oza, edo zein ekitalditan, edo pelotan, edo zein tokitan ba, hori ikusteko. Oza, azkenean guztia joango gara, bueno, joaten dira txuriz, eta ba, jende pillo edo gehiengoa laranjas ikustean eta hemen libre elkartasunetik konpromesura ikustea, ba jendeak ikusiko du hori zerbait dela. Nahi duzu erakutsi kamiseta. Ah, bai. Harri dut. Bueno, bera, kamiseta jasotzen duen bitartean, esatea gaurko entzierroan bat okertu dela eta pentsatzen zuela gaurko eguna zela libre eguna eta gaur bazegoen tipo bat, laranja kamisetarekin eta asesena aurretik eraman du. Hori, ze, pronostiko txarra da? Ez, oso ona. Hor dago, eta gainera bere asmoa berri, jakin izan dugunez, bada berriz entzierrora joatea berriz kamiseta laranjarekin, osea, suerte txarra ekarri dio. Ausardiarekin jokatuko du, guk jokatzen dugun moduan ausardiarekin, ez? Eta, bueno, ikusiko dugu, bai. Bueno, ba, hau da larun batean jantzi beharreko kamiseta. Larun batean ez okertu, ez eraman ahotsarena, bueno, pues, amabirako edo amarrerako, amarrean ahotsa eguna data, baina amaikan kamiseta laranja, denak laranjas. Eta laranjas aldarrikatuko ditugu eskubide zibil eta politikoak uztailaren 11an, noizko herri harresi bat, txuriz eta gorriz. Ez, gurea laranja kolorea da. Txuriz eta gorriz egin behar duguna da gozatu jaia eta festa eta aldarrikatu ere bai, ba, esaten den bezala jaia bai borroka ere bai, horregatik 11ako deialdia.
baina herri harresiak, bueno, pues egin behar baditugu, egingo ditugu, nola ez ez, baina, bueno, pues, ba, libre dinamikaren helburua bada justo ekiditea hori, orduan horretarako, uztailaren 11ko bezalako ekimenak, ba, azkenean guztiok konpromiso hartzen badugu, olako urratsak emateko, txikiak handiak badira ere, ba, seguruenik, iritsiko da momentu bat, nun gauzak berplanteatu beharko dituenak, ez, kasu honetan, pues, entzutegi nazionalak, politiko ezberdinek eta erabaki beharko dute, ba, herri honetan guztiok dugula eskubidea nahi dugun proiektu politikoa defendatzeko, ez? Eta gure militantzia politikoa nahi dugun moduan garatzeko. Eta beraz, pues, ba, hori, esan bezala, gu pres gaude egin behar diren herri harresi guztiak egiteko eta desobedientzia praktikatzeko, zalantzari gabe, orain arte bezala, baina helburua da ez iristea une horretara. Esan beharra dugu, lehen aipatu dugun, hasieran aipatu dugun bezala, Iruñan hondartza aurre ikusten dela, hau da utopia, ez? Eta utopia horretan ere, ba, eskubide zibil eta politikoak nolabait errespetatuak izango direla, ez? Hori da utopia horretara hurbildu behar gara, baina bide horretan oraindik epaiketa asko geratzen zaizkigu. Bai, hori da. Oraindik bueno, guk behintzat Nafarroari dagokionean, oraindik esan behar dugu, 34 lagunek ba, datozen hilabete urteetan epaiketak izango dituztela. Aurten ja, pues, baditugu ja aurreikusiak behintzat, ba, askapenaren kontrako prozesua izango dela urrian, eta hor ba, bi napar daude, eta Iruñerriko bizilagun bat, David Soto, eta gero pues, ba, segurako epaiketa ere, ba, azaroan, bueno, segura edo hola deitzen den prozesua ere azaroan izango da, eta hor ere ba sei napar aurkitzen dira, ez? Eta bueno, pues ba horretaz gain, pues ba jakin izan dugu ere eskaera fiskalak izan jaso dituztela beste 5 naparrek, beste bik ere beste prozesu batean, ez? Ba ekineko kidea izateaz akusatuak eta bar, eta hor baditugu pues oraindik ere beste batzuk zabalik, ez? Ba herrira abokatuak datozen urteetan etorriko direnak, ez? Eta gainera, pues bueno, ba len Ibonei buruz hitz egiten egon gara, baina egun badira oraindik 6 napar espetxean haien militantzia politikoagatik, ez? Espetxe kondena edo espetxe zigorrak betetzen. Beraz, oraindik ba bide luzea dugu egiteko eta bueno, pues ba gure ustetan egin behar duguna da, pues alik eta jende gehien aktibatu eta zuk esan duzun bezala, ba aukera dauden tokietan, ba, nik uste guztiok erantzunkizun bat dugula, ez, herritar bezala, gure eskubide zibil eta politikoak bermatuak izan daitezen, horren alde egiteko, eta eragile ezberdinek ere hortarako ba, erantzunkizuna badute, eta, bueno, pues, ba, Iruñan aldaketa eman bada, pues, omatu dadila hortan ere, ba, ez, ba, benetan, aldaketa horrek bermatu behar duena da guztion eskubideak errespetatuak direla, ez? Eta bueno, gaur-gaurkoz ba bidea egiteke dugu, baina bueno, espero dezagun ba horri implikazioa aldatzea eta handiagoa egitea, ez? Ba, uztailaren 11an beste pausu bat emango da bide horretan, eskubide zibil eta politikoen alde eta epaiketa politikoak salatzeko libre eguna, danak laranjas jantzi, kamiseta, sapia, Txanoa, nahi duzuena, baina laranja presente egon dadila gure Sanferminetan. Hemen Lakabeko sukaldean murgilduko gara jakiteko ea zer demontre egiten duten Sanferminetan. Gure tripak betetzeko, ongi betetzeko, gainera, sano betetzeko! Bueno, Ilargi, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Gaur harrapatu zaitugu zu, eh? Bai, hau da enzerrona bat. Hau da enzerrona. Bai, ez nuen espero. Uztaiak, bederatzi? Gaude, ia, Biar Ekuador. Bai. Ekuador! Aizu, uztaiak bederatzi eta ja, sei. 7 eta 8 topera. Bai. Lan asko izan duzu? Atxo asko. Zen umen hori umen eguna eta familia pilo bat etorri ziren eta oso gustora egon ginen hemen. Ba, godeku ona, no? Egoteko. Bai. Zu Lakaben bizi zara? Bai. Bueno, nik jakin dut Lakabe dela natalitate handien daukan herria.
Gure aranan. Proportzioan. Proportzioan baita. Ume pila badaude. Ume pila badaude. Kriston eskaintza ere badutela hori jakin dugu. A ber, eskaintza bai aragien, aragi jalen dako, barazki jalen dako. Baita. Pizzak maite dutenen dako. Baita. Zer daukaz. Bai, hori, ditugu bokatak, plater kombinatuak bakarrik guardian, eta pizzak. Maitasun askorekin, ez? Hori bai, hori jartzen dugu maitasuna. Eta ale, eta postasuna, eta bai, egiten dugu mimos. Sanferminetan ikuste dut hori oso garrantzitsua dela zen. Azkenean Sanferminetan oso gaizki jaten dugu, baina hemen ondo jaten da. Bai. Eta jartzen dugu baita, ez dakit, razioak potenteak, no? Ez du, lausati ez, jartzen dugu dena ongi, potente, bai, potente eta produktuak dira, hori, ekologikoak, gehienak, eta hori. Eskerrik asko eta animo geratzen diren egunekin. Bai, mi esker, zuei, etortzeagatik. Baina, jargi, eskerrik asko, agur! Agur! Lehenek, komentatu dugu jaigunean gaudela, oasis txiki bat dela hau, utopiaren oasis bat edo utopiaren, zera, arnazgune bat. Eta utopia horren bila, askotan, ibiltzen diren horietako batzuk, dira, atzeteren aurka, manifestatzen direnak, agertzen direnak, eta azken aldiontan ere, frakinen aurka agertzen direnak. Eta, bueno, hemen Hilario eta Txufi daukagu, pixka bat, mugimendu horietan ibiltzen diren bikide. Askorentzat, ez, esan hori da, gure borroka edo, bueno, zuen borroka kasuntan, utopikoa dela, edo azkenean egin behar dute bai ala bai, eta emoten du hemen laukatu garela horren kontra gabizenak. Utopikoa alda benetan gure borroka, o baditzu bere frituak, o... Bueno, nik esango nuke askotan hitze potolotan adierazten ditugun hainbat kontu, berdintasuna, ero iraunkortasuna edo gizarte justizia eta horiek ere utopikoak direla, ez? Baina ez dakit Galeanok zioen bezala utopiak balio digu aurrera egiteko, ez? Martxan joateko. Are larriagoa da, benetan daramagun bidea orokorrean gizartea eta mendebaldea gultzatzen duen eredua jarraituz hor distopia baten gaude, eta horrek bai ez duela etorkizunikan, argi eta garbi. Hainbat muga eta krisialdi gertatzen nahi dira, hainbat pertsone eta gizatalde eta herrien aurkako izurrite, gerra bezala, inbazio komertzial bezala, lapurreta eta xauketak bezala. Orduan, naiz da, beste hau batzuei dirudien utopia badela, berez gainean ajarroan, HTaren gelditzea nik ez dutain utopikotat ikusten. Bai ikusteet, egoain dikan epelkeria dagola, eta noski egiten ditugun bizikleta martxa ero manifak dira, herrian kontzientzia piztu dadin, agaiari heldu dio zeioten, hori benetan posible izan dadin. Baina, bai utopiakoagoa izan daitekela, benetan eredu aldaketa bat zuertatzea. Baina baldin badauzkagu argi, helburu batzuk horiek lagundu behar digute, helburu horietaruz abiatzen. Lortu, agia lortuko ditugu. Ez bagea abiatzen, orduan ez ditugu lortuko. Urbiltzea da, azkenian. Hori da, bai. Aizu, Txufi, zu Iruñekoa zara, zera, Etxabakoitzekoa, baina baita ere faltzesekoa. Ni naiz faltzesekoa, jaio nintzen faltzese, naiz Herriberakoa. Hori da, begira, egin behar dizudan galdera oso aproposa zure jaioterriarekin lotutakoa dagolako, ez? Zu nabaritu duzu aldaketa, Nafarroan, Iruñan eman den aldaketa? Joder, azkenean egon gara, pues adibidez, ni herrian, nire kasuan, ez? Faltzesen, agian egon gara 10 urte borroka bat HTaren aurka informazioa ematen jendeari, eta azkenean, osea, jendea faltzesen hartu du gutxienez badakite zer ekarriko dute HTa egiten baldin badute. Bueno, Iruñan milaka aldiz aldarrikatu dugu hondartza bat behar genuela, ez? Utopia hori behar genuela, baina utopia hori hola praktikan gutxienez zuretzako zertan oinarritzen da? Zertan praktikan zer da?
utopia? Zer da utopia? Ba egiteko, azken, nietzat ez da utopia, osea, nietzat da egiteko gauzak beste formakoa, ez? Osea, egin alditugu gauzak, baina jendearen, jendearekin eta hori da... Jendea entzuten, bai, gutxien, bai, ez? Bai, osea, betik egiten dituzte gauzak boteretik, eta azkenean boterea eramatea, ba, gizartea, hori da, agian utopia, baina ez da utopia. Hori izan behar da normaltasuna, ez? Bueno, eta borroka utopiko hontan, zeintzuk dira aurrengo zitak edo uda, ez? Badago programa zino bat hemendikan aurrera eta zeintzuk dira zita horiek. Bueno, ba, urrun joan gabe, orain heldu astelenean frakinaren aurkako akampada hasten da Zubian, Araban, Gasteiztik hegoaldera. Bertan simbolikoki egina izan dute, ze baimenetako eta lehenago bere garaia egindako zundaketa bat bertan dago, handauden graba kantera batzuetan, eta azte bete esan burutuko da akampada bat, ba, denetik egongo dena, izialdia, baita umentzako txokoa dago, baina batik bat taller eta eztabaida eta elkarrizketa, ba, beak esan duen bezala, ba, informazia edatu dadin, jantzi gaitezen argudioz eta ikasi daigun, zelako soka luzeak dituen energiaren gaiak bizi dugun gizarte honetan, eta ze mafia eta ze kontu eta ze interes sekenda ekonomiko eskutatzen diran gai horren atzean. Bueno, denok dakigu txirrindula martxa horretan jendeak txirrindulan motorea eramaten duela. Bai. ez dute pedalari kaina ematen, eramaten dute motore bat eramaten dutela. Motorrekin batzuk joaten dira, kotxez beste batzuk. Txirrindularekin. Ah, bai. Era, nidauka txirrindulula zar bat, una BHD laino de la polka, eta horrekin egin gogu. Horrekin egin gogu. Bai. Iaz egin genuen, hasi que... Hauze txapelduna. Aitonarena, txirrindula, hasi que... BHD del huerto, vamos, de toda la vida. Gainera, motorra dara matenei eskatuko diegu, bakatikan, beletekin eta eguzki plakakin elikatuak izatea. Frakina, kanpadan adibidez, elektrizitate guztia egunerokoa eguzki plakakin egingo da. Usted kontzertuetako ez, hori egingo da generaloren batekin, da, hola, baina bestela orokorrian, astean zeharreko jarduerak eta denak eguzki indarrarekin elikatuko dira, asmoa behintzat hori da eta hori montatzen nahi dira. Bueno, ba, estimatzen dugu zuen presentzia hemen gure saio hontan, eskerrik asko, zuei. Eta ea bai bizi martza, bai frakina kanpada ongi ateratzen den, eta ea behingoz horrelako proiektu txikitzaileak gelditzeko aukera daukagun. Eguneko ondartza hontan, Fermin aurkitu dugu. Bere dendatxo honekin. Eta zer egiten duzu hemen? Ba, aurten estanpazio tailerra montatu dugu. Ez bakarrik kamisetak saltzeko, baizik eta jendeak ikusteko nola den prozesua. Ez? Eta jende asko noiz benka ametxe egin du kamiseta berezi batekin, eta hola, jendeak badaki prozesua. Eta, bueno, hemen zuzenean egiten ditu. Bai, eskatzen... Jendeaz hautatu dezakete kolorea edo taia, eta gero handauzkagu behen bat kamiseta, eta horietako bat bai estampatu behar dut, ez daukat materiala edo zen gauza egiteko. Baituzu batzuk, badago ere ez dakit fijatu zareten, baina ahotsan kamiseta ere hemen dugu salgai. Zer itxotzen, saltzen dizkigu, eskerrik asko, Fermin. Eta beste eredu horiek ditugu, bueno, nik uste jendeak ulertzen dituela, baina ni trenez ni barkoz harritu nau neri. Bai, hori da Nafarroako automobilaren industriari ba, nire, nire babesa emateko, ez da, zen hemen ez dugu aztu behar, familia asko bizi direla automobilaren industriaz, ez da. Bora. Sanferminak oraindikan ez dira amaitu, asko falta da oraindikan ere, baina gurean gaurkoz bai.
Onaino, Iruñako jaiguneko hondartzatik egin dugun saioa, ea datorren urtean, Iruñako erdigunetik egiteko aukera dugun. Eta ez ahaztu, jarraitu Sanferminak ahotsa.inforen bidez. Gurekin parrandak ez du etenik.